euskera? Ez dakizu historia? Orain kontatuko dizu. Franco ez zuen ez usten euskaraz hitz egiteak apaizek erabaki zuten euskara irakastea, baina zekerretik. Zergatik euskara zen hain garrantzitsua? Ez dakizu historia, bani kontatuko dizu. Apaizek euskara irakasten zuten hizkuntza oso garrantzitsua zelako, eta ez zuten nahi euskara galtzea. Ai, ze historia interesgarri. Nori irakasten zuten apaizek euskara? Irakasten zuten txabonetan, eta bereziki ume txikiei. Goaz ume txikiei laguntzera. Eta zer diferentzia da ikastola eta ikastetxe baten artean? Ikastola baten iaia guztia euskaraz egiten da, aldiz ikastetxe baten iaia guztia gaztelaniaz. Ulertu duzu? Bai, guazen ez txerako lanekin jarraitzen. Bai. Paula, hau ez dut ulertzen, matematika oso zaila da. Aber, neska oso erraza da, azalduko dizu. Kaixo, galdera bat daukat zuentzat. Bai? Nola ditu genezak euskara? Adibidez, lagun edo familiar bat ez badak euskaraz berari erakutsi. Eta familiekin eta lagunekin euskaraz mintzatu eta horrela beraiek erakutsi dute beste pertsona batzuk. Eta gogoratu, euskaraz mintzatu. Bueno, eskerrik asko neskak, nire no. Agur! Hau, bider hau eta gero zati, eta hori izango da.